harrigarria. Egun hona dizkideok, ezin aspatu zertan ari naizek. Aspaldian, hemen bizi zirenen aztarnak, bilatzen, badakizue Euskal Herrian herriaroan jendea bizi zela. Haien bizimodua ezagutzeko berko bazruak, hilobiak eta baraztetu behar dira. Horretan txearen nintzen ni. Eta hau zarkipena, begira baliteke atzeu aspaldiko animali batenak izatea, nabari da aspaldi herrian direla. Nik berenean ezagutuko dut, zuek entzuntzazue agiareko historia, eta sorpresaren bat aurkitu duzu. Ugariz naiz, leizezulo honetan bizi naiz. Agin berzu deitzen didate eta 8 baseatia naiz. Kokoro nazue, eiztari zoritxarekoa. Nik kokororekin bizi naiz, eta ere ez dut suerte horik izan. Tipita, batipita, eizean, basoan, kuku eskutuan, lekuz noa. Zin izan gazaltoka, eskuan, aizkora, kriski-kraska emate, inor baino beagoa. Beno hau bai dela lekua proposa izegiteko, oiar leku deitzen diot. Animaliren bat gabiren duan. Hortik dator usaina ditu diot. Haine, 8 bat da, izkutatu egin naiz. Hau gozea, bi egun ezertxere jangabe, gizaki usaina dago. Baten bat adukituko banun gogoz jango nuke. Aha, hor dago! Ez eite zurbil bestela zureak egin du, hil egingo zaitut. Zer diozu gizon kaskar horrek? Ja, zu hil? Zu baina txikiagoa naiz bai, baina ez pentsa bakarrik nagoenik. Entzun, non zaudete lagunok, han urrutik ala hemen. Ui, ene, zen da jende. Nola zaudete, ni laguntzeko prest? Ez gaitu zertarako, ez zintudan jan nahi benetan, zure laguna izan nahi dut. Zu nire lagunaka, zertarako alzaitu. Zurekin biziko nintzateke, eizean lagunduko nizuke eta etxea zainduko nizuke. Ez da ideia txarra ez, zure lanaren trukez ni jana mango nizuke egunero. Ongi da, guazen baren jarrekin. Entzuli ba, narazoak etxasantuak ziren, batzuk behintzat. Beste batzuk behar bada basateagoak ziren. Adibidez gisa kokorota mazperan aditugun zuretzareko historiak. Bizki, glaska, ñam, saber zorriak, gur, tripakorka, posei gorria, beno andrana, eizera joan behar du, eta zerbait harrapatu jateko. Gero, aste horretan herrera joan eta ez dugu hasta hori batarroa. Nik ondan hauekin aski dira. Manik ez baldin batuko zazetzen, zu jango zaitu! Egon, ez azeretu orain txeloa hori zebai. Tira ba, argi makina eta horre. Ni beratuko lezen zuk zer bizkabatu nazea. Ondo da, baina ernoi bili. Iaz harrimat dituzten baduzu, abisa iezagazu, lehen, gero arte. Ikusten duzu edolak baden kokorro petiko zezazena zer kokorro. Non arraio sartu dela hau. Kokorro. Baina non zartrai. Ezin duzu gehiago, Baina mandrana, ez duzu ikusten, horrein ba! Ua! Zein ñauri, guazen harrapatzera! Baina hori, horrela pisana pantarekin usatu duzu horrela. Bai? Guazen beratzetik. Begira hor dagoen zurtati horren ondoan dago, izilik urbiliko gara eta... Ederki arun bet, eta orain harrapa ezazu reina. Lipakiak
Gure jana kendu egin digute, gure jana ziri ederra sartu egin digute. Orain bai